Bueno, bitartekariak ezinbestekoa dira, irakurketan behintzat progresio bat izateko. Guraso asko eta asko daude, bere aurrei irakurri behar dietenaren aitzakian, irakurle bihurtu direla. Eta orduan, nik uste dut medio oso on badela, hasieran haur txikiei irakurtzen zaizkien historiak gehienetan ilustrazioetan oinarritzen dira, ahozko kontakizunak ere garrantzia handia du garai horretan, eta orduan, gurasoak animatu egin behar dira, historiak kontatzeko, historia sentzillo horiek irakurtzeko, eta pixkanaka ohitu ditezen irakurtzen. Izan ere gauza bada, irakurketaren teknika menderatzea, da silabaren konposaketa, eta hitzen neurriak, eta gauza guzti horiek, eta beste gauza bada, irakurketa ulerkor bat egitea, interpretazio bat egitea, testu baten interpretazio bat egitea. Eta orduan hor ezinbestekoa da, bitartekariak, behintzat pertsonak halako tresna estrategia batzu garatzen dituen arte. Hasiera batean eta aurrak edo pertsonak ez dakit 12-13 urte arte bitartekari bat beharko du gehienetan bere irakurketak garatzeko. Hasieran teknika menderatzen ez duelako, eta aurrerago irakurtzen duena kontrastatu egin behar duelako beste batzuekin beren esan nahiaz ondo jabetzeko. Hasiera batean hori gurasoek irakurri behar diete aurrei, eta gero irakurketa horiek konpartitu egin behar dira, eta holako progresio baten barreneko gola. Oso enpeinatuak gaude eta gainea ez dakit oso serio hartzen dugu formazioa. Nik uste dut gure gizartean holako defizita handi bat dagoela, urte batzutan nolabait ez dakit humanismoarekin zer ikusia duten gaiak oso bazter batera utzi direlako. Eta, bazter uzte hortan, gertatzen nahi zaigu, gazte askok behintzat irakurketa maila oso bajoa dutela, porrota oso handia dela, eta, nabaitzen dugu, antzematen dugu, irakasleek formazioa behar dutela, formazio espezifiko bat behar dutela, transmisio hori irakurketaren transmisioa egin ahal izateko, eta bibliotekariek ere beste hainbeste demandatzen dutela. Orduan, Galtzagorri elkartean oso enpeinatua gaude formazio hori banatzen, eta horretarako mintegi permanente bat daukagu, aholkularitza banatzen dugu hemen eta hor, urtero topaketa batzuk antolatzen ditugu, eta aldian behin, 3-4 urtetan behin, biltzar potente bat antolatzen dugu gai baten inguruan, eta